2016. Urtean Tolosaren argazki partekatua egin genuen herritarrekin elkarlanean. Bertatik 2017. Urtean, urrengo urtean 2017-27 plangintza estrategikoa osatu zen, eta ondoren 2017-18an aurrekontuei begirako proiektuak landu ziren. Lehenengo aldiz, eta hau da aipatu behar den lehenengo berrikuntza da, parte hartze prozesu honen programazio bat aurkezten dugura. Guztira izango dira 17 bilera programatu direnak urria eta azaroaren artean. Eta aurrekontuei dagozkien bileren aurretik, Tolosatzenetik eratorri eta 2019 jarraipena izango duten hainbat proiektuen saioak ere programatu dira. Folleto bat bidaliko da Tolosako etxe guztietara. Folleto horretan Tolosatzen proiektuak berak ezarritako 4 lan ildoak eskematikoki azaltzen dira, pixka bat ikusteko egiturak eta nola egina dagoen, eta gero izango du herritar bakoitzak bere proposamenak luzatzeko aukera, folleto horren bitartez. Horretarako postontziak jarriko dira, udaletxean, kulturetxean, Gorosabel eraikinean eta Usabal kiroldegian, eta baita ere internetez ekarpenak egiteko aukera izango da. Hoietako bilerak adibidez, gazteen ekintzailetza, hau gai berri bada, gazteekin nahi da nolabait emanzipazioa sustatzeko politikak diseinatu nahi die, eta nolabait diseinu hortan gazteak baita nahi dugu barneratu, bigarrengo beste proiektu bat, hau baita nik uste oso interesgarria herritarrentzat, Zumardi Txiki eta Oria ibaia, azterketa bat egin da aurten, pixat ikusteko ze aukerak edo ze aukerak eduki ditzazkegun Oria ibaiari begira edo nolabait herria jartzeko, Oriari ibaiari begira. Gizarte zerbitzuen alorreko elkarten arteko topaketa bigarrengo urtea izango da, lehengo urtean egin zen, eta hau nolabait aurtengo topaketa hortan berriro nahi da eragileekin eta herritarrekin ikusi ze aukerak ematen dizkigu aurtengo topaketak eta ze diseinu egin dezakegu helburuak betetzeko. Proiektu berri bezala beste bat, hezkuntza maila. Hezkuntza maila ez hezkuntza akademiko bezala ulertuta, baizik eta heziketa komunitarioa edo kontzeptu horrekin, partekatu ditzazkegun baloreak edo definitzea eta heziketaren bidez edo nolabait barronkeiei frentein. Beste proiektu, hau jarraipena izan daitekeena, Usabeleko 3. faseari dagokiona, Puntrank izenarekin, eta bigarrengo fasea izango da aurrekontua begira, nolabait nik uste jarraipen badala, proiektu asko dauzkagu, baina azkenen baita horietako proiektu asko, nolabait proiektzio bat eduki beharko dituzte aurrekontutan, aldi beren gauza desberdinak edo berriak sortu inbarko die beti ere onartutako plan estrategiko horren baitan, eta horretarako aurten modu berezi baten edo edukiko ditugu ez bilera bat edo bi nolabait eragile guztikin batea lan egiteko, baizik eta 8 bilera bereziki baita beste urtetik desberdina egingo dana edo izango dela beste urtetan egin balimada parte hartze prozesua bakarrik modu presentzialki aurten egongo dela aukera proposamenak bai udalari bidaltzea edo interneten bidez.